6. mandamentua. Ez duzu ekintza lizunik egingo. Zer da lizunkeria? Zer dira ekintza lizunak? Zergatik ezin ditugu ekintza hauek egin? Gure plazerra baldin bada, inori ez badiogu minik egiten, errespetuz egiten bada dena, zer da ekintza lizun bat? Gero eta gehiago aldarrikatu dugu lizunkeria, eta queer komunitateik gero eta gehiago aldarrikatzen dugu lizunak garela eta lizunkeria egin nahi dugula. Zergatik da lizunkeria zerbait negatiboa? Ba honi buruz hitz egiteko badugu gonbidatu onena. Bueno, kaixo, June. Kaixo, posik zurekin. Posik. Bai. Ze maravilla. Bueno, hasi baino lehen, eta zure burua aurkeztu baino lehen, aurkeztu behar dizut, Euskal Sagardoa latan, cariño. Zerriatera dute sagardoa latan. Erreztago leku guztietara eramateko, osea, baten zaude kalean, zaude jaietan, bazaude igual zait non, eraman dezakezu sagardoa zurekin, cariño. Eta hola ez duzu joan behar sagardotegietara, edo botillarekin joan. Hementxe baduzue, cariño, latan, maravillas. Irikiko dugu bat? Venga. Zein, hori edo hau? Hori? Zein nahi Konpartituko dugu. Aukeratuzuk bat, bai, ni botako dut hemen, pixkatxo bat. Hau politagoa. Hori politagoa, lega ba. Artistikoagoa. Ba, horrekin hasiko gara. Oh. Ua. Osa, mi esker. Euskal Sagardoa latan. Ua. Buah. Fantasia hautsa. Baina fantasia hautsa gure gonbidatua. June Fernandez. Ez duzu nahi? Hemen ere duzu ere. Claro. Me están besala. El cáliz, venga. El elixir del placer. Sagarra. Fruitut debekatua. Hori da. Ez gaur da simbologia, bueno, beti hemen simbologia, ez? Sugea, sagarra, dena, gubiok hemen, fantasia. Ba, kontaidazu June Fernandez, nor zara? Bo, nik ezagutzen zaitut, baina gure ikusentzulentzat. Bai, ni kasetaria naiz, bilbotarra edo bizkaitarra, esango nuke, queerra, batzutan bisexuala, batzutan boyera, segun como me de, eta oso Mari Saltzera, Mari kasetari Mari Saltzera. Mari kasetari Mari Saltzera, Marika, Maridena, me encanta. Bai, Pikara Magazin izeneko hedabide feminista bat sortu nuen bere garaian, argian ere kolaboratzen dut bereziki, eta gero hainbat proiektu sustatu ditut, sexu askapena eta euskara lotzen dituztenak, ez? Nola esan izan boiera euskeraz, Amaia Alvarez Uriarekin batera, eta bizi bisexualitatea Oli Artolarekin batera. Eta puntx, eta hemen dugu kurrikulum oso ontu batean. Me encanta. Bueno, gaurko gaia, aipatu da bezala, izango da 6. mandamentua dela ez duzu ekintza lizunik egingo. Bai. Zu oso katolikoa zara edo? Ez, egia da, uste dut arazoa daukagula espiritualitate faltarekin. Osa, bai sumatzen dut gabezia hori. Bai, nire txikian nintzenean, egia esan etxean, justo nire ama momentu hartan nahiko ateoa zen, nire aitabe bai, gero denborarekin bueltatu dira nola bait, esploratzera, eta bai, azken bolada nabil pizka tarotaren mobidarekin, adibidez, ez? Baina, bai, behar ditugun ikuste dut helduleku espiritualak, ez? Bai, ez zertan sinetxi da initza ez, baina zerbait izan hori heltzeko, eta gutxienez lasaitasun bat, edo entretenimendu bat, edo dena delako bat izateko, ez? Eta ekstasia, ez? Eta trascendentzia eta olakoak. Ni beti izaten dute, niri gustatuko litzetake zeruan sinestea, alde batetik beldurra infernua eta gauza horiek, baina bestalde, egia bada, batean da como, vale, que maravilla, bukatzen da, zerura, dela como fantasia. Bitu, ni txikitan, eskolan irakatzi zizkiguten erlijio diferenteak, eta ni konturatu nintzen nien izela politeísta. Eta Jule Goikoetxea bezala, ez? Politeísmo bastardoa. Orduan, iruditzen zait, arketipoak direla, eta arketipoa gustoko ditut, eta bereziki, gaurko gaiarekin lotzearren, ez? Beti Afrodita, edo erlijio afroku batarrean, otxun, ez? Beti erakartzen naute pila bat, jainkosa alizuna, egia esan, jainkosa sentzual eta ederrak. Ez que hori da bizitzaren politena, ez? Hartu gauza bakoitzetik, gehien interesatzen zaizuna, gehien gustoko duzuna, eta horrekin jarraitu aurrera, ez? Eta ikonografia, eta hori zoragarria da. Hori beti da zoragarria. Ego naiz aste santuan Kadizen, eta egia esan, prosesio bat, eta hor, ez? Jesu Kristo super
sexy eta superstar. Hacia con ella, ez dakit zer, guai dago. Bai, eski gero gainera oso, eski sortzen dutena da, como benetan zerbait mugitzen dizuna barrutik. Bai. Musika, iruditegia, lorea, jendea, eski sortzen da zerbait, que, plan, sinetxi edo sinetxi, bai. Ostia, mugitzen dizu zerbait, Zentzumen guztiekin gainera, zera musika, eusaina, eta esaten dute, aste santua, karo, udaberrian da, eta orduan azkenean dela, paganismoatik datorren zeo zer, dagoela dena, loratuta, gu bebai loratuak, eta hor emozioak daude, bai, borborka. Qué fuerte. Baina, bueno, itzulita gaurko gaira, lizunkeria. Zuk nola definituko zenuke lizunkeria? Zer da lizunkeria? Nola definitu da orain arte? Karo, kanpotik nik uste dut, jaso dugula moral oso zurrun bat, eta segun eta ze garaietan gauden hori aldatuz doa, ez? Baina berez, lizuna nik aldarrikatzen dut lizunkeria, lotzen dut gozamenarekin, eta dibertsioarekin, ez? Iruditzen zait, batez be, emakume hoi edo disidente hoi asko markatu digutela neurritsuak izan behar dugu, ez? Arduratsuak, zuhurrak eta neurritsuak, eta neurri egokia zein den, izan behar duzu sexia, baina ez gehiegi, sexuala baina ez hipersexuala, ez? Eta iruditzen zait, askotan badirudiela, ez, sentsualitate eta erotismoa ondo, baina ja baldin bada pornografiko egia edo lizunegia, txarto gehiagizkoa, ez? Atzo ikusi nuen, nola da, astuko zait, pop izar bat Espainiakoa neska Operación Triunfotik atera zena, ez da itana, bestea. Lola Indigo. Lola Indigori El Hormigueron egin dioten elkarrizketa, ez? Eta badauka letra bat, yo quiero un novio que me coma el coño, no sé qué, ez? Eta komentario guztiak ziren, como, que vulgar, que eso es. Bueno, es que hori fuertea da, oraindik ere, nola? Eske, claro, igual gure ingurunean ja normalizatu dugu gure burbujan, buruz hitz egitea, eta inongo arazorik ez izatea, edo dena delakoa. Oraindik ere ateratzen zara, como pizkatxo bat, edo sareetan flipantea da, eta batan jendea eskandalizatzen da, esaten zulako, quiero que me coma el coño. Es que fuertea da. Eta gainera hori, nik uste dut daukala puntu burgez bat ere, ez? Izan behar duzu klasi, ez? Alduzu insinuatu, baina ez gehiegi erakutsi, ez? Orduan nik uste dut, feminitate horretan ez igareno, karo, gero daukagu beharitzela askatzeko hori, ez? Eta, bai. Eta gure, belaunaldi guztietan gertatu da, baino aurreko belaunaldietan, emakumeen papera izan da oso fuertea, porque da en plan, egomartzara prest, zure senarrak nahi duenean, sexua izateko, eta sexia izan bartzara, baina bakarrik berarekin, bakarrik bera nahi duenean, hemendik kanpo ezin zara, gainera sexua ez da plazerra izateko ezer, como dena super prokreatzailea eta prokreaziorako, eta hau izateko, eta listo. Eta hor, adibide argienan izatea, masturbazioa, zenbat emakume, ez dira masturbatzen, oraindik ere, eta oraindik ere izan daiteken tabua, eske badago jendea, nik gogartzen dut nitxikia nintzenean, eske sartuz diote buruan, masturbazioa dela zerbait como lotxagarria. Ezin dela hori, horri buruz egin gutxiago, baino egin dela lotxagarria. Hori fuertea da. Eta ez dakitzu gazteagoa zarela ni baino, ez? Baina nola gazten inguruan daudela horrelako diskurtso alarmistak, gazteak gero eta matxistagoak dira, eta dena okerrera dijoa, eta asko lotzen da, eske entzuten dituzten abestiak letrak dira superlizunak, edo neskak supergazten erabeak izan da eramaten dituztela minisortak, ez dakiz zer, eta dago lako nostalgia bat, eta nik dinoz, nire garaian, klitoria zen existitzen apenas, gaur egun neskek badokat satisfaierratzean eta horri buruz hitz egiten dute, edo gorputza erakustearena, karo, nik inbidiaz ikusten dut, zen nire garaian gindoazen denok, sudadera lotuta, ipurdia ez ikusteko, beti oso tapatuta, eta beti izan behar genuen hori, como muy korrektitas, oso zuzenak, ez? Bai. Nik hori beti esaten dut, nola esaten den, eske gaur egungo gazteak, dato super matxistak, no seke, eta berriz atzera goaz, eta nire galdera da, noiz utzi diote matxista izateari, porque nik ez dut hori ikusi. Eske dirudi orain, esaten dituztelako gauza matxistak itzuli dela, edo orain ere, beti danek egon dira hor, eta beti egin dizkigute komentario horiek, beti izan dira super LGBT-fobikoak, super matxistak, no seke, orduan, amores, atzera goazela, non? Nik ez dakit, beste gauza batzuetan, bai noski, baina zen nahi dut, ostia,
ez galdu perspektiba horik, eske hori ez inoiz ezabatu, hori ez inoiz galdu, beti egon dira. Eta nik uste dut, ni orainago ikerketa bat egiten, Gasteizko udalak eman dit beka bat, ikerketa feministaren beka bat, eta da fantasia hutsa, ze gaia da hain zuzen ere edukilizunak, ez? Orduan daude 4 bloke, bata da reggaetoia eta tuerka, beste bat pornoa, beste bat BDSM kink, eta azkena cruising, sauna, olako espazio sexualak, ez? Orduan pornoaren atalean, agertzen den hausnarketa bat da, ikerketa bat egiten denean, pornoa eta gazteak, zer egin daukan pornoa gazteengan, beti hasierako hipotesiak oso negatiboak dira, ez? Adibidez, pornoaren erruz, neskek praktikatzen dute sexu anala, penetratuak izateko prest daude, eta ez dute gozatzen, eta izaten dituzte desgarroak, ez dakit zer. Inoiz ez dago hipotesi bat, beitu, porno ikusteagatik gehiago masturbatzen dira neskak. Edo harreman heterosexualetan kunilingusa gehiago praktikatzen da. Hori inoiz ez da galdetzen, beti hori prisma da oso negatiboa, ez? Orduan ni horrekin nago pizkat nazkatuta, eta beti badirudiela, nire premisa da, badirudiela kultura adierazpen jakin bat dela problema, izan pornoa, izan reggaetoia, eta problema da heteropatriarkatu. Ze azkenean, queer munduan, perreatzen dugu, pornoa ikusten dugu eta ekoizten dugu, eta ez daukagu, edo sextina, ez? Nudeak bidali alditugu elkarri, eta ez daukagu, nire munduan behintzat ez dago, nola da, como el porno de la venganza hori, ez? Inoiz, ni ez naiz beldur, nik bidali alditut argazkilizunak jendeari, eta ez naiz beldur, inork hori erabiliko duenik, ni humilatzeko. Ze badakite, niretzat hori ez dela humilazioa, ez? Eman aldit pudore puntu bat, agertzen bada nire irudi bat, baina horrekin ez nauzu humilatuko. Eta gainera da, berriz ere fokoa norengan jartzen den, ez? Berriz ere, ez bidali argazkiak, ze kontuz. Ez ikusi pornoa, ze kontuz. Ez tal, ze kontuz. Baina, igual kontuz besteek izan behar dute. Igual horrezik eta bat egon behar da, esan nahi dut. Eske, ezin dena izan da, emaitz ezatea ez kontsumitu pornoa, ez bidali argazkiak, ez egin ezer, orduan, zertara itzultzen gara, monjismora, ezer ez egitera, orduan, ez baut ezer egiten, karo, ez da ezer gertatzen, baina, ostia, bizi garela, badugula guk ere ez dakit, guk ere sexua nahi dugu, guk ere listunak izan nahi dugu, eta gauzak egin nahi ditugu, eta probatu nahi dugu ere, probatzeari ere, bazaioela, errespeto, beldurra, ez hartzen digutelako, ez, nigoratzen da dibez, hasi nintzen hau, rollo super sexuarekin, eta Gasteizen egon, Grinderra, eta sexualitate super, validazioa, eta baneukan kriston beldurra, ETS-ei. Eta beldurra ez dakiten hitza, baina zein du bar, ezagutu behar dugun zerbait dela, eta ulertu behar dugun zerbait, eta gure eskuan dagoena egin dezakegu, baina ezin duguna izan da, beldurra. Eta baten izaten plan, hau, ezin dute egin, ze bestea, eskizartzen digute, beldurra. Nik daukat, lelo bat, ez dakit nik asmatu nuen, baina bere garaian Sare Lesbianista izeneko talde batean militatzen nuen, eta egin genuen gida bat giza papilomari buruzkoa, harreman boieroetan edo safikoetan zer gertatzen zen. Eta leloa zen, el virus del papiloma humano lo inventó el Vaticano. Eta azkenean hori, bizi zara beldur horrekin, eta jakinda, virusak gure artean daude, eta batzutan, nik ustut importanteena dela, adibidez, kontrol medikoak egitea, baina boieron artean ikusten dut ere joera dela, badirudi ez, guk ere erabili behar ditugu latex partzeak, baina gero ez dago argi ezen bat arrisku dagoen kutsatzeko, ez dakit zer, orduan, ez dakit, badirudi beti dagoela aitzakiren bat, eta kurizina eta olako espazioetan, badirudi egun etxemsex festen inguruko alarma hori piztu delako, hori baliatzen du poliziak egiteko redadak saunetan, eta kruizin egunetan. Baina orain dela 4 urte zen COVID pandemia gatik. Orain dela 5 urte, la viruela del mono. Orain dela 30 urte, IESA, ez? Beti dago osasun arrazoiren bat justifikatzeko errepresio sexuala eta jasarpena. Total. Iruditzen ez oso interesgarria, aipatu dituzun 4 puntu hauek, iruditzen ez dugu aztertzen baditugu banan. Lehenago aipatu duzu reggaetoia eta musika, dora zentu? Tuerka, adibidez, olako dantzak, perreoa, Eta zer iritzi duzu horren inguruan, edo zer aztertu duzu, edo kontatu aitekena, kontua da, ni oso reggaetoi zalea naizela, beti danik, reggaetoia existitzen denetik, ze badaukat adina, eta gainera uste dut hori gertatzen
gertatzen dela askotan, neska txuri klasertainekoak, azkenean jo dugula, adibidez hori, kultura latinoetara, pizkat askatzeko, ipurdia astintzeko, ez dakitzer, hori ere problematizatzen dugu, adibidez Leo Beriberi da nire elkarrizketatutariko bat, ondo ezagutzen duzuena, eta hori ze baina, karo, alde batetik daude feminismoaren izenean diskurtso batzuk, ez musika horiek dira denigran a la mujer, ez? Zergatik, sexu praktikei buruz hitz egiten dutelako. Bere zergatik dira matxistak, ez? Bat banikek esaten badu, nahi duzurekin la ruajo en 4, hori bere zergatik da matxista, ez? Orduan ikuste dut hor gauza asko nazten direla, eta gainera orain baditugula, ez? Tokisa, Karol G, ez dakit, Villano Antillano, daukagula pila bat jende egiten, edo Jaun Miko, letra oso aldun txaileak, ez? Orduan hori, feminismoaren izenean kritikatzen dira, puritanismotik edo arlo kontserbadoretatik bebai, eta beti bebai gazteak aitzaki gisa baliatuta. Ez gure umeak daude letralizun horiek entzuten, ez dakit zer, nik ez dut problema hori ikusten. Ni txikitatik bere garaian, lehenengo elmenea ito, gero el papitxulo, niretzat beti irakargarria izan da, eta dira musika, dantza eta letra batzuk, ni sentitzen naiz konektatuta nire gorputzarekin, gozatzen dut, eta divertigarriak bebai. Ez dugula dena in serio hartu behar. Total, hori izan behar nuen, eta gero ere, da superdiskurtso mundu guztiak esan du, eta egia da, baina orai reggaetoiarekin obsesionatuta daude, baina entzun dituzue, duela 40 urte egiten ziren letrak, egiten ziren abestiak, igual zait rockean, igual zait popan, igual zait denetan, en plan, bazteuden, eta badaude letra oso matxistak, letra oso tal dena delakoa, baina beti da reggaetoia, eta uste dutela, zuk diozun argatik, lotzen delako sexu askapenarekin, eta lotzen delako, sexuari buruz egiten da modu esplizito batean, lizunkeriari buruz egiten da modu esplizito batean, eta hori jendari, beldurra sortzen dio, beldurra, ez dakit, beldur bat, edo ez dakit zer sortzen dio. Edo astoratzen gaitu, orduan behar dugu, ez, olako argudio intelektual bat, ze berez, adibidez, maitasunarekin zerikusia daukaten letrek ez dute horren besteko, ez, kezka pisten, ez, baina sexua, ama, eta zer gertatzen da, ez, txikitatik abesten badugu, ez dakit zer, ez, eta gero nik uste dut oroar, hori, orain gaude tuerk eta reggaetoiaren gaiarekin, alde batetik xenofobiarekin ere oso lotuta dagoela, kanpotik etortzen den hori lotzen dugu errezago matxismoarekin gure kodeak baino, ze beitu gati gurekin egon den movida, eta ez, inork ez du esaten edo festival batean, rock festival batean, kartelean emakumerik ez, eta hori ez da matxismoa, ez, eta bai da matxismoa, norbaitek esatean nahi dut larrua jo, ez, bezeri gabe. Eta gero, queer kultura aldarrikatzea eta kultura disidenteak aldarrikatzea, ez, orduan ez dakit, bogin esena aldarrikatzen dugun moduan, tuerk esena, eske da superqueerra, superbeltza, eta oso zerikusi handia dauka, komunitate, erresistentzian dauden komunitatekin, ez? Orduan gero agertzea, feminista klasiko ilustratu bat esaten, ipurdia mugitzea dela, gizonen begirada asetzeko, gizonen gozamenerako, eta hori, dela ipurdia mugitzea, ez da hori, da kultura oso bat oso interesgarria, eta ezagutu behar duguna. Hemen jarri dut adibide bat oso argia, Espainiar estatuan oso argia izan zena, Benidorm Festa egin zenean, eta egon zenean Rigoberta Bandini eta Chanel, hori izan zen, baina lotxagarria saretan irakurri zena, ze xenofobia, ze mezu nazkagarriak, ze karo, Rigobertaren titia zen super aldarrikatzailea, zen, mezu berria, mezu tal, eta mezua ongi daiteke, eta bakoitzaren interesen arabera marabila, baina gero Chanel egiten zuena, precisamente dela, eske gainera zuen ez zer erakusten, esan egot, ez dakit nola esan, beraz ego izan bere dantza egiten, bera bestia besten, eta hori zen, nazkagarria, matxista, no seke, eta orduan da, en plan, baina ulertu duzu Rigobertaren letra, benetan ulertu duzue, zein den bera aldarrikapena, sigero zuek egiten duzue Chanelekin hau, eta aipatzea kubatarra dela, edo no seke, hostia, fuerte izan zen hori. Hori aipatzen dugu ikerketan, Paula Valiente de la Cruz sexologoa donostiarra da, eta mestizoa da, bere ama dominikarra da, eta orduan, zutan jarri zen, eta sexologia ikasten zebilen momentu hartan, eta lan bat egin zuen Chaneli buruz, ez? Eta hori ikusi zen, nola hori aitzakia zen, gainera, ezken iruditzen zait, berak esaten duenean Chanelek, abesti horretan, no sé, tengo a los dadis contentos, no sé qué de los dadis, jasen ez hori da prostituzioa
aldarikatzea, sedadi, sugardadiz, eta dinozu. Eta zergatik ez duzu uste dela, como decir papi. Osea, ez diozu, beti susmo hori dago, ez? Edo ez erdibiluzik. Eta nik berriro ikusi nuen bideoa, eta zeraman, manga luzea. Manga luzea! Bai, torera bat maila batzuk, baina transparentziaren batekin, ez? Jazta. Baina ez, osea, horatzen zer dago, ba hori, putafobia, slut shaming, ingelesez deitzen dena, arrazakeriari lotuta, ez? Ba, emakume latino bat, datorrela ona, eta bai, sexiegia, ez dakit zer. Bai, ez gainera latina delako, ez ziur nago, gauza bera egingo balu, Lola Indigok, igual zaitea adibidez jartzearren, bai, kritikakutu zela, baina beste leku batetik. Bai. Que de hecho izan ziren, eske, jende publikoa, osea, negoratzen dut adibidez, Jesus Vázquez, telebistan esaten, eske nola joan daiteke kubatar bat, Espainia errepresentatzera. Telebista publikoa. Bueno, igual zaiteo zin telebistan, Katalana dela, osea, es como, ya es que kubatarra da eta katalana. Baina gainera, eske amorra ematen dit hori, gero jende horrek defendatzen du Rigoberta eta bere letra, eta da orduan. Pero ze hostia defendatzen duzu, Bai, ez duzu ulertu, ez diozu buelta bat eman. Gaur egun, edo uste dut sareekin gertatzen dela asko ez, baditugula como mezu hau simple ezakiten hitza, baina, bueno, mezu hauek direla, aldarrikatu behar dugu pezoia. Eta mundu guztia, bai, aldarrikatu behar dugu pezoia, oso ongi esan da. Baina gero ez zabiltzate pezoia aldarrikatzen. Aldarrikatu, pezoia igual zaite, baina, hostia. Bai, hasieran esan duzunean hori zer den lizunkeria, karo, eske besten begiradan dagoenez, adibidez hori pezoia markatzea kamisetan, hori ja berez bada lizuna gizarte honetan, ez? Eta Leo Beriberik esaten zidan, karo, eske adibidez pertsona beltzok ez dugu ezer egin behar begirada txurirako lizunak izateko, osea, berez hipersexualizatzen gaituzte, izan emakume, izan gizon, edo izan ez binario, edo queerrak, ez? Bai, triste. Bai, eta gero musikan ere nola kritikatu den emakumeen sexualizazioa, cuando azteko, esan duzuna, sexualizazioa zugan dago, zuk ikusten duzun hortan. Osea, nik ikusten dudanean, eta hau da superadibide simplista ez, baina marikoiok ikusten dugunean Lady Gaga tangan oholtzan, eske ez dugu sexualizatzen. Eta bera ere ez du bere burua sexualizatzen hori egiteagatik. Edo igual zait, lauanketan jartzeagatik, Madonak egiten zuenean masturbazioa, koreografia edo delakoa, oea, no seke. Hori da sexualizazioa, edo hori da artea, performance artistiko bat, gero ja, zuk horrekin, hortan ikusten duzuna, edo zuk horrekin egiten duzuna, zure arazoa da, ez berena. Eta gero adibidez, feminismoaren kasuan, sektore berdinak dira, hipersexualizazioa kritikatzen dutenak, eta hijab, hau da, zapi islamikoaren kontra egiten dutenak, berdinak. Orduan da, olako, kode bat zenbat azal erakutzi alduzun, gehiagi erakusten baduzu, alienatua zaude, patriarkatuak alienatzen dizu, baina zapia janzten baduzu bai, ez? Orduan bai, eta nik uste dut hori berriro ere, ez? Queer pertsonok gainera frogatzen dugula, ez dela egia hau egiten dugunik gizon baten begiradari begira edo patriarkatuak engainatuta. Adibidez, ni jarraitzen dut, seguruzuk bai, ez? Nola da, Samantha Hudson eta Maria Barrier, bere kidea bimbofika da zen. Maria Barrier da lesbiana, lesbianismo politikoaren superdefendatzaile zutsua, eta bere Instagramean dago erdibiluzik argazki gehien, eta orduan da, hori, askatasuna hori da, nahi duenak, garenoko lan nudistagoak edo exhibizionistagoak, nahi dugu gorputzarak utzi, bai hori jasan barik, ez? Total. Eta kentzea hori, ez dugu lertu behar, kendu behar dugu ideia hau, non uste dugun, egiten dugun guztia egiten dugula gizonen plazterrerako. Bai. Ez que, precisamente ez uste duzu nire dela gizon baten plazerra, amor, ez justu igual edut kontrakoa. Bai. En plan, ez dut egiten hau giztu baten plazerra lortzeko. Eta hemen, irekin edut gai bat dela erotika, ez? Eta nola erotika duela urte bete igual ja, ez? Egon nintzen mai inguru batean anerperitzekin, eta anerrek esaten zuen nola erotika ikasten den, eta aldatu daiteken zerbait den, ez? Eta nola igual badugu ideia hau de, no, eske ni heterosexuala naiz, eta ja, edo ni homosexuala naiz, eta ja, eta gainera, igual gustoko ditut bakarrik gizon maskulinoak edo no seke, eta nola den super, absurda ez dakiten hitza, baina bai, nola murriztu ezak egun sexualitatea gauza batera, eta ikasi dugun gauza ontara, eta listo, ez? Eta nik egon da orain trend bat TikToken dela, como
ahots bat esaten a gay boy, a femboy, a no seke, eta mundu guztiak gustoko duen, edo ez duen gustoko, eta nola zenbat eta zenbat marikoiek, esaten zuenan femboy, esaten zuten, ez. Eta hor da, como, ostia, benetan, zuek gizon hetero bat, ez denez, queer pertsona bat, marikai bat, lumadun pertsona bat, oraindik ere lumarekin dugun gorrotoa, ez dakit nola eritzen edo honekin, eta zin maz kritikatu nahi dudala, inozitzen dalako, en plan, ostia, oraindik, gaude hor, eta zenbat pertsonak zen diate, eskin ikusten ezkit bakarrik como heteroak. Ke? Ez dakit, nire urtetik izkagarria. Osa, nik uste dut bi gauza ikusten ditut oralde batetik, nik uste dut interesgarria dela desira esploratzea, eta adibidez ikerketan hainbatek aipatzen dute, adibidez Ibai Fresnedok, pornoak paper hori ere betetzen duela, badirudi berriro ere. Ez, pornoak zitzen gaitu indarkeria sexualean, ez, pertsona kritikoak balin bagara, bilatuko ditugu eduki jakin batzuk, eta adibidez Ibai kontatzen du, berari pornoak balio izan diola, desira sentitzeko, oza, desioa pizteko, beste gorputz motekiko, ez? Adibidez, marika posizio batetik zetorrela, eta igual hasi dela porno transa ikusten, ez? Edo porno boieroa, eta batean desiatzen dut, hori, boiera mari mutil bat, edo pertsonaz bitar bat, ez dakit zer, ez? Eta hori askok esaten dute, ez? Erabiltzea pornoa, pizkat autoesplorazio hori egiteko, ez? Orduan ikuste dut, beti, ez? Heteroa zarenean galdetzen digutela, zergatik ez zara heteroa, ez? Baina heterosexualek ez dutela horren besteko autoesplorazio hori egiten. Baina bestetik, ikerketan ere planteatzen dugu, desira ez egotea etengabe desira epaitzen. Ze azkenean, jo que se zergatik nik gustoko ditut marimutilak eta ez emakume femak. Igual hori da femfobia, igual dezera iki behar dute nire desira. Jo, azkenean, esatea, me pone lo que me pone, edo incluso performatzea, ez? Butch fem dinamikak nik maite ditut, gero eta femago nabil, ze azkenean feminismo eraldu nintzenean, mesua zen feminitatea dezera iki, ez? Eta orain nago, aldarrikatzen hiperfeminitate hori, ez? Eta gertare jago egiten da, ez? Buelta bat eman zaio horri ere, eta en plan da, helburu ez da izan behar feminitatea debekatzea, ez dakit nola esan, edo kentzea, baitzak hausnarketa bat egitea, eta, gustora egotea bere gorputzarekin. Eta, sexuan hori, adibidez, hirugarren ardatza esan dizut dela BDSM-a, ez? Berriro ere, adibidez, feminista abolizionistentzat, BDSM-a da, gizon eta emakumen arteko sadomasokismoa, eta gizonek emakumeak dominatzen dituztela. Eta gero ikusten duzu, pornoan domina pila daudela, eta gizon sumiso pila, baina gero bebai, queer historian, queer mugimenduan, bai gay komunitatean, zein boiera komunitatean, egon dela BDSM esena superpotente bat. Orduan horrez da, ezke gizonek, hipoitu nahi gaituzte, erotikaren aitzakiarekin. Ez da, sexualitatearen parte ere badirela, botere jolasak, eta horrek ez duela zan nahi. Osa, hori ez dugula naztu behar benetazko indarkeriarekin, baizik eta dela, edo performance bat, edo testu inguru erotiko batean, adosten dugun esperimentazio bat. Minarekin, humilazioarekin, eta dena da zilegi, baldin bada, desiratik eta errespetutik. Zaintzetatik bebai, ez? Oso interesgarria da, nola BDSM kulturan, kode oso normalean zu joaten zara pertsona batek intxortan egitera, eta ez da inasplizitua adostasuna. Zuk zer nahi duzu egin, zeintzuk dira zure mugak. Bukatzen duzu txortan egiten, eta nola sentitzen zara, zer behar duzu. Hori BDSM komunitatean dago super landua. Egia da. Ni hemen burratu hori zait, askotan hitz egiten diren erlazio irekiei buruz, eta polimaitasunari buruz, eta igual gehiago erlazio irekiei buruz, nola jendeak hasten duen, sexua izan dezakegu beste pertsona batzuekin, edo dena delakoa, baina jazta, gero romantikoan ez, edo lo que sea, baina sexualitateak justo hau dena da, ez, zaintza da, pertsona batekin zaudela ulertzea, ez dela bakarrik penetrazioa eta edo sexua eta gero banoan iretxera, en plan, ostia, eske sexuaren baitan, ez, sartzen da, akto sexualaren baitan sartzen da ere, zaintza ulertzea, entzutea, gero, mimoak ematea, edo ez, okizaren arabera ez, baina uste dut hori ere, ulertu behar dela, ez, sexualitatearen barruan, hori dena sartzen dela. Akto sexuala edo BDSM-a, edo batean izan gaitezkela super guarras eta super sumisas eta no seke, baina igual ere izan daitekela como
performance bat, ez dakit nola esan, osea, gure gustoen arabera, gure desiren araberako zerbait dela, performance bat dela, baina gero ja, nik igual ez dut, hau nahi, edo igual bai. Claro. Eta hori ere ongi dagoela ulertu behar dugu. Hori, nik uste dut dela bi gauza diferenteak, oza, zaintzak ez duela esan nahi, sexua izan behar duela, holan biguna, oza, izan altzarela superkinki eta hardcore eta, ez, egin humilazio jolasak eta bukatu, ez dakit, moratoi ez beteta, baina aldi berean, eta zelan zaude eta samurtasun momentuak, ala ez, baina respetu batetik, ez? Eta izan dezakezu sexu bat supernormatiboa eta konbentzionala, misioneroa eta gutxi gehiago, eta sentitu zure muga gainditu dituztela edo ez zaituztela zaindu, ez? Orduan ikustu dut hor ere, nahazten dela, goratzen dut, Emakundek atera zuen kanpaina bat, hori, azaroaren 25-aren bueltan, pornoa da gazteen sexu heziketa eskola eta horren kontra egiten, ez? Eta dinozu alde batetik, gazteen sexu heziketa eskola da dena, da kuadrilla, da futbola, da, jo que sé, mujeres y hombres y viceversa, edo elite, edo osea, pornoa da gauza txiki bat pertsonon bizitzan, ez? Eta bestetik, zegoen datu bat kanpaina horretan, porno esenen 80%ean indarkeria dago. Eta nik hori, susmopean jarri nuen datu hori, zen hondik atera duzu hasteko. Esan zidaten, TFG batetik atera zutela. Ikasle baten... Vale. Osa, un rigor, eta gero aldi berean ikasle horrek hartu zuela datu hori Estatu Batuetako ikerketa super zahar batetik. Eta gero, porno esena batean, zer kontziratzen duzu dela indarkeria? Irain bat, edo, ez? Hori da, edo eiletik tiratzen badidat, edo horrela hartzen badidate, baina eske hori baldin bada jolas adostu bat, eske hori da nire, oza, azkenean zaudelarrua jotzen, eta etengabe, como, izi me mola que me den caña, hori zer da, alienatu duten nagoela. Bai, eta ez dute ulertzen, igual hori gustoko izatea, eta nahi duzula, hori, oza, zuretzat ez dela zerbait negatiboa egitek tiratzea, edo humilatuta izatea. Hori da. Eski igual, zure desiraren baitan dago. Hori, beste gauza bat da, konturatzea zergatik badirudian iruditerian gizon heteroak direla dominatzaileak eta emakume heteroak sumiso rolean. 50 sombras de Grey. Izan daiteke ere de gay, baina, eta gizon homosexualen kasuan, asko, eta asko epaitu dugu eta señalatu dugu, nola, hori, femeninoagoa dena edo denalako izan bar dela pasiboa, eta bestea izan bar dela aktiboa, eta dena delakoa, eta hori gaizki dagoela, aintzat ematen bada. Edo beti esaten badizut pertsona batek zu ikustagatik bakarrik uste duelako ja pasiboa zarela, eta listo, baina eske pasiboa izan nahi badugu ere, izan gaitezke ere pasiboak, eta igual eski nahi dugu precisamente pasiboak izan, eta superfemeninoak izan, eta hori ezin dugu epaitu, esan duzuna ez, ezin dugu epaitu pertsona baten desira. Hausnarketa bat egin dezakegu, honen inguruan, edo nahelakoa, whatever. Baino, ezin dugu epaitu. Eta gero apurtzen dugula ere, adibidez, dinot, nik ez dut asko kontrolatzen gehi kultura, baina leder, hartzak, ez? Osa, igual izan alduzu hartz bat dela tipo bat super gizon holan, jo que se, iletsua handiaz dakizer, eta igual bera da sumisoa, eta gustatzen zaio egotea lokal batean, 20 tipoekin fistina egiten bere ipurzudutik, ez? Orduan, nik uste dut hori ere, bizibilizatu behar ditugula, alako, nola apurtzen dugun etengabe queer komunitatean rolekin, eta... Zenia dibiz, eskini sentitu naiz ere, epaitua, igual ez modu zuzenea, baina izaten nuen joan plan, eski igual nik ere aktiboa izan barko nuke, edo dena probatu, edo dena frogatu, eta no seke, eta slat shamina, ez, eta nola, eski pasiboa baztara, eta no seke, eta eta batan den plan, eski nik gustoko dut. En plan, eta ni nabil sexu harreman hauek izaten, ez? Jazta, egin dut nire hausnarketa, egin dut nire tal, frogatu dut nahi duena, eta jazta, eta orain nik jarretuko dut nahi dudana egiten. Uste dut hemen ere gertatzen dena da, igual, queer komunitatean, precisamente queerrak garenez, eta gauza asko zalantzan jarri ditugunez, gure desira ere, asko kuestionatu dugula, eta aldatu dugula, eta frogatu dugula, eta igual, ireki garela esperimentaziora, justo horregatik, ez? Ulertzen dugu esperimentazioa barrezkoa dela, edo no seke, baina gero, bakoitza, con sus kings, con sus cosas, con su tal, eta horrekin aurrera. Eta listo, ez? Ez dugu gure desira epaitu behar egunero, eta en plan, ez nabil, jo que se, aktivista izaten, ze gaur pasiboa eta sumisa izan nahi dut. Gure erotika askatu behar dugu, bai.
Bai, eta zer esan behar nizun, bai, gero, nola mundu heterosexualetik, badirudien LGTB izatea dela, nor maite duzun, edo norekin oheratzen zaren, edo zure identitatea, baina, bueno, niretzat importantea aldarrikatzea bebai kultura garela eta komunitatea garela, ez? Eta sexu askapenaren inguruan badago kultura potente queer bat, ez? Eta hor adibidez, hori 4. kapituluan kruizina lantzen dugu, ez? Eta nola, bueno, badirudien ja ez dela beharrezkoa, ez? Nire lagun gehiren batek esan dit, nik ez dut kruizinarik egiten, eske ja ez dut behar, ze joan alnaiz diskoteka batera, edo Grindr erabili aldut, baina nik uste dut oso polita dela, kultura bat, non kode jakin batzuk egon diren, eta erresistentzia bat egon den, ez? Eta gainera gozagarria, ez duzu zertan aukeratu behar, ze guai joatea mendira, ni ez naizela tipo marika bat, inbidia puntu bat ematen dit, ze planazo, hartzandara joatea, ez, edo gopegira, biluzik, eguzkia hartu, igual ikusi pertsona bat, begiratu, ez dakit zer, eta dira mundu batzuk, non tabu pila bat apurtzen diren, ez? Bueno, badago ekintzaile bat, Mari Riz liburu dendaren kidetariko bat, Madrilen, Oskar deitzen da, librero marika zareetan, eta bera kontatzen du, bera dela, asexuala puntu zentzu batean, espektro asexualan dago, eta aldi berean, berak erosoago sentitzen da, kruizina praktikatzen, bikote batekin sexua izaten baino. Zergatik, kruizinan inork ezaitu epaituko, egin nahi duzun bakarra baldin bada, masturbatzea pertsona batzuk begiratzen. Eta hortik kanpo hori da perbertsio bat, ez? Orduan, ez dakit ulertzen den, baina nola gainera heteronormalizazio hori, ez? Badirudi gaur egun, ja eskondu algara, umeak izan alditugu, eta bai oso ondo, eta ni adibidez ama naiz, eta aldi berean, gustoko dut sauna batera joatea, eta sexua izatea pertsona bat baino gehiagorekin, ez? Eta ez dira, zegero bai mundu boiotik badirudi, traidore bat zara, eskondu zara, ama izan zara, bai, baina Bartzelonan dago Boieras al Vapor izeneko festa bat, Boieras al Vapor, me encanta. Eta joan naiz birritan, eta Boieras al Vapor, dira, sexu jaiak sauna batean, gehien kulturan bezala, baina pertsona, gizon zizak ez diren pertsona guztientzat. Zu ongietorria, trans espektroko edozein pertsona, ezbitarrak, boierak, bisexualak eta bar, eta hor elkartzen gara, eta, erdi biluzik edo biluzik, jakuzian, saunaz dakit zer, eta normalean, hor sortzen dira, edo orgiak, edo atea itzita edo zabalik, eta hori sortu dute, bi boierak, biak amak direla, ez? Orduan ez, batzutan hori badirudi, sartzen zaituztela kutsa batean, eta ez, ja june ama izan da, orduan ja heteronormalizatu da, eta ez duzu imaginatzen, izan naizela ama, eta orgia batean parte hartu, ez? Eta gainera nola egindak uste duen, ja ama izan zarela, edo bikote bat duzula, eta ja zarela monogama, eta listo. Ni ben flipatu nuen ze, nire, Iruñako ezagun batzuk, bikotea dira, eta ezkonduz ziren, eta jendeak, nire atineko jendeak, flipatzen zuen, ze ezkondu dira, baina horraz irekiarekin jarraitzen dute, eta nien plan. Pero ez duzu, ezkontzaren gatik beren bizitza aldatuko dela, en plan, batean gu bakarri gaude, rollo como idea super katoliko hau, super unidos en santo matrimonio, ja ezin gara inorekin egon, en plan, tio, benetan, oraindik ere, ideia hauek ditugu. Zer dugu oraindik ere, monogamia dela bide bakarra, eta monogamia izan bar dela, behin ezkonduta, behin seme alabak izan ta dagoen aukera bakarra, ostia, eske oraindik ere, urruti gaude. Eta nik uste dut, heteroen artean gertatzen dena da, hau gertatzen dela, baina oso izkutua normalean. Dira mundu klandestinoak, adibidez, swinger, swinger, interkambio parejas ez dakiz zer. Asko ematen da, baina, karo, igual zuk ez duzu espero, zure lankidea swingerra izango dela, edo zure lankidea domina dela bere zenarrarekin, ez? Eta, bai, hori, guai legoke, azkenean uste dut dela queerron ekarpena, guk bai hori bizibilizatzen dugula, ez? Bai, eta mundu heteroan adarrak daudela en la orden del día, eta da en plan, tio, eske ulertuko bazenute sexualitatea beste modu batean edo tal, en plan, zenbat pertsonak izan zezaketen erlazio ireki bat, eta super ondo eraman bieren bizitza, baina, como dutenez ideia hau, monogamia, sexua, no sé, gainera, como sexuari ematen zaion, como, kasi sakratu badela, sexua izatea beste pertsona batekin, no sé, oye, aquí cada cual con lo suyo, baina, hostia, ez dakit,
nirik ez garitzen zait, gainera oraindik ere, pues, gure adineko jendan, bueno, eski dauzin jendetan. Aipatu behar nizun beste gauza bata, nola, pues, aipatu zuen kruizin hau eta hau, dirudi, ez dakit, zerbait aktuala igual ez dela, baina duela urte gutxitakoa, baina hau da, cariño, como los dinosaurios de viejo, osatzen nahi dut, eske sexualitatea beti egon da, klandestinitatea igual bultzatu dituzte batzuk, baina, zen nahi dut, hori betienek egon da, eta aldarrikatu nahi dut ere, hemendik gatozela. Bai. Nola rendik egiten den slut shaming, kruizin eta hauek eta no seke, eta gaur egun hori, ja, nola, baina ki horror, no seke. Hemendik gatoze. Eta hauei esker gaude hemen. Sexu kode eta segurtasun kode hauei esker gaude hemen. Uka ebez tuli-tuli abestia egin genuenean, hori justa darikatu nahi genuen, ez? Eske kode hauetatik gatoz. Eta hauei esker, gero jendak izateko, no, eske a mi no me representa, eske niri hau ez, no seke. Eta zuk zer egin duzu? Ja. Marikon. Osea, zan nahi dut, eske hemendik gatoz. Eta ezin duguna da hori, lotxatu, slut shaming egin pertsona hauei, eta epaitu, eta no seke. Nola, bigarren mandamentua, lo de honrarás a tu padre y a tu madre, bau da berdina, osea, gure arbaso kuirrak honratu behar ditugu, eta horren parte da, adibidez nik, hainbat liburu idatzi ditut, eta lehenengoa 10 ingobernables, hainbat pertsonei elkarrizketak egin nizkien, eta bat zen Julio Lajero, zela garai, osea, nik elkarrizketak egin nionean, 86 urte zituen, hil zen aspaldi, eta frankismo garaian, Bilbon bizi zen, eta bera zen Maritxu superarroa frankismo garaian, eta joaten zen tuli-tuli egitera, Askorriko hondartzara, Bebai Santo Domingora, eta nabil esaten, igual, 50. hamarkadan, adibidez, ez? Eta kontatzen zizun nola, gorte kaleetan, ez? San Franen, prostituzioa eta gehi mundua zegoen oso, eskutik eta zelako elkartasun dinamika zeuden haien artean, ez? Orduan ikustu dut, hori aitortzen, eta gero areta atzerago joaten bagara, adibidez Silvia Federitzik Caliban eta La Bruja liburuan, euskeraz ere itzulita dagoena, kontatzen du erdiaroan, sexu askapen dinamika bat zegoela, eta horrekin bukatzeko Elizak sustatu zituela prostibuluak. Komeni zelako, hau da, kontserbadoren ikuspuntutik egokiagoa zen gizon batek prostituta baten gana jotzea, egin ordez orgia bat, jo que se, akelarre batean esango dugu, ez? Orduan, hori ere, etengabe sistemak baliatzen ditu, hau onargarria da, baina izkutuan baldin badago, ez dakitzer, eta, bitxia da. Ja, es como que badoaz gutxinaka edo modu batean edo bestean, onartzen lizunkeria batzuk ze interesatzen zaie hau onartzea, eta orduan, hau jausten dugu, hau igual ez da lizuna, baina ze interes bat dugu honen atzean, ez? Hori da, bai. Eta gero nik uste dut, eta gure esparruetan ere, apurtzea, ez sortzea arau berriak, ez? Batzutan apurtzen dugu, jaso ditugun arauekin, baina sortzen ditugu, kode berriak, ez? Adibidez, jo que se, galdu dut aria, beste gauza bat. Bai, eta uste dut, eta galtu nahi nizun berriz pixka bat pornografiara itzulita, ea zuk nola ikusten duzun, edo ziritzu duzun, porno feminista edo deritzona, ez? Horai sortu den, korriente berri hau edo, porno feminista sortzekoa. Nik uste dut, pornoa berez, esaten dutenean, pornoaren abolizioa. Baina, pornoa da, askok gustoko dugula jendea ikustea larrua jotzen. Eta hori estimulagarria egiten zaigula. Orduan hori bere zergatik da txarra. Orduan bi problema daude. Zer representazio dauden, sexualitatearen zer representazio dauden, eta hor ere ez duzu jo behar porno super alternatibora. Onerako edo txarrerako sartzen zara Pornhub bezalako lako YouTube, tube batean, eta denetarik topatu dezakezu, ez? Mutil transen arteko sexua, bi mutil trans elkarrekin larrua jotzen. Hori non ikusi alduzu edo, non ikusi alduzu testosterona hartu duen mutil trans baten klitoria. Askotan pornoak ematen dizu errepresentazio hori, beste lekuetan topatzen ez duzuna, ez? Orduan, ala ere, hori, errepresentazioaren aldetik, ez baduzu gustoko jasotzen duzuna, ekoiztu zurea, ez? Hortik atera zen, pospornoa zena, bere garaian, Ania Sprinkel estatu batuetan, gero Bartzelonako, ez? Itzi Arziga, euskaldunak ere
Oregon ziren, nik elkarrizketa egin diote Urkori, Urko da Iruneko pertsona ez binario bat, joan zen Bartzelonara bizitzera, eta hor sortu zuen Postop izeneko kolektibo bat, eta egiten zuten performance sexuala, baina, claro, performancea hori, igual larrua jotzea haien artean, BDSM estetika batekin, hori jaientzat, arte interbentzio baten moduan ere planteatzen zuten, ez? Total, alde batetik dagoela errepresentazioa, sustatu ditzagun, ez? Gorputz anitzak egotea sexuan, barkatu pornoan, eta gero beste arazo bat da industria bera, ez? Orduan industrian zer gertatzen da? Askotan biktimizatzen dira aktoreak, ez? Aktore, batez be emakume aktoreak sartzen dira behartuta, prostituzioan bezala, ez dakitzer, sustatu dezagun pornoetiko bat, non langileen baldintzak duinak diren, non haiek erabakitzen dituzten zein praktikak izango dituzten eta zeintzuk ez, eta zaintza dinamika batzuk dauden, ez? Orduan, ikerketan aipatzen ditugu izen batzuk, porno feministan Erika Luz, dago hor, niri gustatzen zait Paulita Papel, daukana adibidez Hardwork izeneko ekoiztetxe bat, eta Hardwork dago espezializatuta gangbangetan, ez? Gangbang normalean da emakume bat eta gizon askorekin sexua izaten. Eta hori ikusten da gauza oso matxista baten moduan, hau da, bortzak eta taldean izango balitz bezala, eta Paulitak buelta ematen dio, eta esaten du niretzat da paradisua, egotea 7 gizonekin ni, eta los 7 pa mi, adibidez, ez? Eta gero dauka porno amateur edo, ez? Kaseroaren ekoiztetxe bat, eta hor agertzen da bikote bat azaltzen, kaixo, jo que se, Pepita eta Jaimita gara, eta hemen gaude, larrua jotzen dute, eta gero agurtzen dute, eta kamerari adierazteko hau egin dutela desiratik eta gozamenetik, ez? Eta pertsona queer asko agertzen dira, gorputz lodiak, pertsona razializatuak, orduan porno hori ikusten duzu eta zein da arazoa. Ja desmontatzen dizu kritika abolizionista osoa, baldintzak duinak eta representazioa anitza, ez? Nik ulertu ezaket kritikatzea pornografia ikusten baduzun porno bakarra baldin bada mota bat. Baina, karo, igual da hau, ez? Pornoa egiteko modu asko daude, gorputz ugari daude, horren igual, ez da gindola esan, baina, karo, zure kontsumoa baldin bada bakarrik, como porno heterosexuala eta modu batekoa, zure kontsumoa da birplantatu behar duzuna, ez? Eta gero gidoia gero apurtzen dugu. Nik uste dut jendear esploratuko bagenu zer bilatzen duen jendeak harrituko ginateke. Eta hor adibidez antza ikerketa batzuen arabera, neska gazte heterosexualek, nerabe heterosexualek kontsumitzen dute porno lesbikoa. Egiten zaielako porno heteroa baino ez hain bortitza. Orduan, gustorago ikusten dute. Edo Bambi, ezagutzen duzu seguro Amurrioko performer zoragarri hau, bera kontatzen zidan, erabea zenean, eta zegoen planteatzen ia emakume transa zen, despistatzen zitzaion gauza batzen, berak kontsumitzen zuen pornoa zela gehia. Orduan esaten zuen, karo, nik ikusten badut porno gehia, igual ez naiz emakume trans bat, eta gero ulertu zuela, sexualitatea dela libreago. Eta, gauza bat dela, nola sentitzen zaren zure buruarekin, eta beste gauza bat da, zer gustoko duzun pantalla batean ikustea, ez? Hori, eta gero uste dut agertzen dela, sarekin orokorrean, eta hau ere interneta da, ez? Eta, karo, internetan egiten duzun erabilera, bezan daiteke, ona, txarra, dena delakoa, positiboa edo negatiboa, dena delakoa bakoitzaren arabera, baina joder, pertsona asko nire asko lagundu digute, Gure gorputza representatuta ikusteko. Gure gorputza ikusteko, beste pertsona batzuetan, ikusteko nola desiragarria ere izan daiteke, nola izan daiteke erabilia modu batean edo bestean, nola, joder, horrek ere asko lagundu digu. Eta hemen irustu gertatzen dena da, jendeak uste duela ez dugula pentsamendu kritikoa. Egia da gizartean ez dugula, ez gaituztera bultzatzen pentsamendu kritikoa garatzera, dena delakoa, bale. Baina, aspektu guztietan, guk ikusten dugunean telesail bat, eta ikusten dugunean, ireketa masibo bat, badakigu hori dugula egin behar, ez? Eta fikzioa dela, ez dugula egin nahi. Zergatik ikusten dugu pornoa ikusten dugunean egiten dugula, justo literalki ikusten duguna. Erreproduzituko dugula, ez pasatuko dugu gure filtrotik, eta auskalo, zer egiten dugun horrekin. Igual egingo dugu literalki, edo igual ez, edo igual ikasiko dugu zerbait, edo igual ez dugu ikasiko, eta beste modu batean, baina nahi dut, pentsamendu kritikoarekin ikusten ditugunean, igual ez da, eskagoratzen dut abiz, skins, no? Eta nola kritikatu den
eskinstelesaia eta drogen romantizazioa eta bar, eta no seke, eta igual egia da, nera begarenan ez dugula pentsamendu kritiko hau eta romantizatzen dugula edo nerakoa. Ba, eski, precisamente igual ez dugu hainbeste kritikatu behar hau, baizik eta pentsamendu kritikoa aldarrikatu behar dugu. Eta ikusi dezakegu, nik uste dut Heartstopper, eta niri Heartstopper me encanta, eta me vuelve loca, eta nik ez dut espero nire bizitzan hori gertatzea, ze badakit fikzioa dela, eta igual gertatu daiteke, edo ez. Baina nik ez dut espero, orai, bueno, maite minduko naiz, eta bizitza, eta no seke, eta biziko dut, eta historio hau, ez dut espero, ez? Ba, pornoan gauz da bera. Ni pornoan ikusten dut, eta batzutan ikusi dezakegu, pues fikzioa izango balitz bezala. Baina igual ere, horri esker, ikusten dut, pues igual nik kink bat baldin badut, eta gizartean igual ez benetza usartzen praktikatzera, edo inkluso esatera, eta badan ikusten dut pornografian badagoela hau, joder, pues igual laguntzen dit. Nire kinka garatzen, edo ez, edo bizitzen, edo gutxienez asetzen, edo ez dakit. Ez dakit, ez dut pentsamendu kritikoa dela aldarrikatu behar duguna, eta ez beste bakarrik, pornografia da arazoa, eta pornografia eta no seke. Eta zuk dinozuna sare sozialak ze importanteak izan diren, ez? Queer pertsonontzat, zaretzeko, bai, erabat. Eta OnlyFans, zein da zure iritzia OnlyFansari buruz? Ezke hori ere lantzen dugu ikerketan. Eski zaila da, ez dakit, zaila da, nik egia esan, honi buruz eta prostituzioari buruz, ez daukat como pentsamendu supergaratu bat, uste dut, asko falta zaidala eta falta zaigula orokorran entzutea pertsona hauen ahotsa, ez? Entzutea zergatik egiten duten, nondik egiten duten, dena delakoa. Ez dakit, uste dut ere, printzipioz, hola modu oso simplista batean, ikusten badugu pertsona bat dela bere gorputzarekin modu askean eta nahi duen bezala erabiltzen, pues, zein da arazoa, baina hau dena bezala ez, gero planteatu zakigu bai, eta zergatik egiten du hau, edo no seke, pues dena bezala ez, depilazioa bezala ez, pertsona bat depilatzea ongi do gaizki dago, oie, pues, egiten nahi duena. Derrigor, nondik dator, no seke, zergatik egiten duzu, hor bai igual planteamendu bat egon daitekela ez, baina eske berriz kontua da, OnlyFansari buruz edo hitz egiten dugunean, edo prostituzio buruz egiten dugunean, gertatzen da, ez da shamen, epaiketa. No, eske egiten duzu hau, eta orduan ez zara feminista, eta orduan ez zara ez dakize, eta orduan ez zara ez bestea. Tia, utzi pakean ere ez, moduren batean, osea, ez dakit. Bai. Gauz asko aztertu behar ditugu, baina ez dut, itzultzen garera berriz ere, hausnarketa kritikora, gizartera. Zergatik egiten dugu, nondik dator. Ongi dago, gaizki dago, nork epaitzen du ongi do gaizki dagoen, ez? Ze puntutik epaitzen dauzu ongi do gaizki egiten dudan, hau. Ze gainera, igual denean, pertsona, hetero bat, monogamoa, esaten didana, ezin dudala egin modu publikoan, edo ezin dudala egin modu pribatuan, ezin du... Zuk ni epautuko nahizu? Osea, nahi dut. Ez dakit, gaia komplexua da, baina ez dut falta dena asko da hori. Beste haien ahotsa entzutea. Eta entzutea, eta ulertzea, eta ez epaitzea. Zeske, gure joera da epaitzea. Ze igual nik pentsatzen dut, prostituzioa, ze gaizki, ze derrigortuta daude hori egitera. Eta zein da alternatiba. Karo, adibidez esaten dute zein da alternatiba. Garbitzailea izatea. Eta zer gertatzen da, prostituzioan autonomia gehiago baldin badaukat, ordutegi autonomia, ez dakit, ez, edo, bai. Eta nola gainera, bultzatzen ditugun pertsona batzuk prostituziora, ze hau da baduzuen aukera bakarra, baina gero epaitzen ditugu prostituzioa izateagatik. Hori da. Bai, nire ustez, errora, joan behar dugu, errora, eta erroa zer da, arrazakeria, atzerritartasun legea, transfobia, ez dakitzer, ez? Bai. Ni de hecho, gogoratzen dut txikian nintzenean, eta nire planteatu nuenean, emakume transa nintzen, edo ez nintzen, nire ideietako bat zen, karo, eski emakume transa ba naiz, pues edo prostituta, edo gutxi gehiago aukera zegoen, eta karo, nola esango naiz ni hori, no seke, nire amari, oza, hori dena neukan buruan, eta zerbaitengatik da. Ze hori erakutsi digute. Hori izan da, erakutsi nahi izan digutena. Baina realitatea hori da. Pues bueno, bakoitzaren kasuaren arabera. Aztertu dezagun ere dena, ez? Entzun ditzagun ahots guztiak. Nondik daton pertsona hau, zergatik egiten du, zergatik ez du egiten. Zakit, zaila da. Ba, Iban Bik esaten zuen, bale, nik feminista moduan ulertzen dut ze kritika dagoen prostituzio sistemari ez dakitzer, baina ara berean ni izango banintza abolizionista, zaude epaitzen, emakume trans askoren biziraute estrategia, eta zergatik lan hori ez da duina, edo zergatik ez da lana, ez? Eta zer lan diren duinak eta zeintzuk ez? Eta gero, duina ez duina, karo, eta aukera bakarra bada, edo aukeretako bakarrak bada, zer egiten dugu. Bai, privilegio posizio batetik epaitzen da. Hortik ikusten dugu, no, baina izatea ez dakiz, zu badakizu zen duen realitatea. Ze zaila den lan bat lortzea.
Eta zenbat esplotazio eremu dauden, eta horrez garen sartzen, ez? Behin izan nuen eztabaida publiko bat, feminista abolizionista batekin, ez? Eta nik, esan nion hau guztia, ez dakit, joan gaitezen errora, transfobia, atzerritartasun legea, ez dakit zer, eta esan nion, eta lan esplotazio eremu guztiei buruz hitz egin dezagun. Adibidez, marrubi biltzaileak direla, Marokoko etorkinak, Huelban, ez dakit zer, eta sexu jasarpena bizi dutela, bizi direla hor asinatuta, eta hau zen akademiko feminista oso ospetsu bat, erantzun zidan, hombre, no me compararás hacer mamadas con recoger fresitas en el campo. Eta dinosu, bale, zaude pizkat... Guazen konparatzera, cariño, guazen konparatzera. Zenbat ordu, Ze kondiziotan, nola... Bai. Zenbat kobratzen duten, ez duten kobratzen, eske, konparatu dezakegu, cariño, konparatu dezakegu, eta hostia konparazioak, Nik uste dut, debate teorikoak izan alditugu, baina nire lehentasuna da sexu langileak entzutea, aitortzea, eta... Eta gero uste dut, ulertu behar dugula ere, dena bizitzan, ez dela bitarra. Eske beti da bitartasuna, beti da edo abolizionista, edo regulazionismo. Regulazionismo, bat edo bestea, edo... Tio, que gauzak ez dira bitarrak. Bisexualak gara, ez gara hor sartzen. Hori da, ez da, hau debekatzea, edo hau guztiz ongi dago, dena perfecto. Joder, hain simpleak zarete benetan, dena da horrela, edo debekatzen dugu, edo ongi dago, eta ja. Ostia, maia zu bueltatxo bat ere, ez? Entzun ditzagun, zergatik, nondik zer egin dezakegun, nola erreztu dezakegun. Eta diezuna, errora joan margara. Pornoarekin berdin, adibidez, inork ez du egiten pornoa borondatez. Bai, eta nik ikusten dudan oso profil argi bat da, artista, arte derrak ikasi dituzten. Amarna Miller, Paulita Papel, Urko, lehen aipatu dudana. Daude pila bat jende, datortzela arte derretatik. Eta nahi zuten egin, kultura visuala sortu, sexuaren inguruan, eta sortu diskurtso visual bat sexuaren inguruan. Zergatik egiten zaigu bain zaila imaginatzea, ez? Hori izan daitekela autu bat, ez? Autu bat, egia da privilegiotik, baina hori ere aukera bat da, ez dugu zertan dena biktimizatu behar, ez? Bueno, uste dut ja marka horrela bukatzen, ustera gontzara? Bai, pila bat. Elkarrizketa, uste dut kapitulo polita geditu dela, hausnartzekoa, eta, jarritu beharko dugu entzuten, eta beste hotz batzuk entzuten, eta, ez dakit, ez dugu bakarrik begiratu behar gure, eta diezuna gure privilegiotik, ze gainera beti ikusten dugu txuria izatetik, burgesa edo dirua izatetik, edo dena delakotik, lanbide bat izatetik, ostia, eske hortik ere, karo, erresa da epaitzea, ez? Eta ikustea eta enplazatea, ui, estas, ui, ai, no seke, ostia, nondik zabiz begira? Eta hori ikusten ditugunean, gero, aipatu dugun hasieran xenofobia eta Latinoamerikatik, eta hauek egiten duten, hau ez da kalitatea, hau ez da zer, ostia, tio. Oraindik ere 2025an, ideia hauek. Eta bitu, justo atzo errepasatzen ponentzia bat ikerketarako Lanbroa izeneko kolektibo bat dela feminista, abolizionista ez dakizer, baina hori dena ez dela txuria eta beltza, ez? Orduan nik ez dut bat egiten abolizionismo honekin, gainera terfak dira ez dakitzer, baina 80. hamarkadan ja atera zuten dokumental bat eta liburu bat eskuirtinari buruz. Aluen ejakulazioari buruz. Orduan dinozu, badirudiela dena dela superberria eta nola 80. hamarkadan zeuden, korronte feminista diferentetatik sortzen dokumentan bat, non ikusten ziren pertsonak, emakumeak kasu honetan ejakulatzen, ez? Orduan, hori, memoria historikoa egin behar dugula, bai, osaz bakarrik abortua ez dakitzer, indarkeria matxista, baizik eta erotikaren esparruan, nola, irabazi ditugun, ez? Askatasun eremu berriak edo berkonkistatu ditugun, ez? Eta hori gozatzera. Orduan, bukatzeko. Bai. Berriatzi bar dugu mandamentua. Gure mandamendua ez izango ez duzu ekintzalizunik egingo. Nola esan dezakegu? Nahi dituzun ekintzalizun beste egingo dituzu eta gozatu. Venga, hori izango dugu. Eskatuko izut kamerari begiratzea. Eta hau da gure 6. mandamentua. Nahi dituzun ekintzalizun beste egingo dituzu beti ere gozatuz. Listo, esker, oso ongi. Eguneko hitza. Slut shaming. Eski igual nik ere aktiboa izan barko nuke, edo dena probatu, edo dena frogatu, eta no seke, eta
slut shamina, ez? Eta nola, eske pasiboa baztara, eta no seke, eta... Slut shaming erabiltzen dugu pertsona bat epaitzen dugunean. Epaitzen dugunean bere sexualitateagatik, bere sexualitatea bizitzeko modua gatik, bere lanbidea gatik, bere janzteko modua gatik. Baina beti erabiltzen denean, kritika moduan eta epaiketa negatibo moduan. Adibidez, Atzo Aitanak bere kontzertuan koreografia berri bat egin zuen eta saretan kriston slut shaminga egin zaio. Zuk egingo ez zenituzken praktika sexualak kritikatzen dituztunean slut shaming egiten ari zara. Mila esker entzuteagatik eta ez galdu hurrengo atala, Jogurina Borobarekin egon ginen lapurretari buruz hitz egiten. Mua!